Unión Cerrajera, Sociedad Anónima de Mondragón, zan lantegiaren izena. Unión Cerrajera, Sociedad Anónima de Mondragón. Baina zauken lantegiak hemen, zigarro lan bebai, Bergaran, Atxabaltan, eta Oñatiko ursaltoak ere bai. Denok ditu gure begietan eta gure buruan irudiak, zer nolako indarra zeukaten edifizio hauek, bai hezkuntzaren aldetik eta baita ere industriaren aldetik. Eta nik uste dut hori ez dugula inoiz ahaztu behar. Epoka batean zatezan la madre Cerrajera. Arkati ebe Cerrajea egifitzen hauen. Ze oste fatetzen hauen udaleketik Cerrajeiek eskua bota. Baina, hori danok akau ziren, porque ya gero eta lotez fetxan nahian, gero eta bera. Egon zuen epoka bat, diru hauken honek atope, iraztekuen. Emejak Bergarako galtzeirua eta zorretxarrez oin ez dala posible, zaitxi, labiak handu guan, direzinoan nire ustez, erabaki oker bateatik. Nik azkenengo hilabeteak hasi ziren edifizio utxiketan eta gauzak ataraten eta ez dakitzu baina ikusten duzu hau joan da. Gogora zijoian hori eta gero buelta hartu eta behera hasian nien, ez dakit, baina igual ikusten dugu behia jotia bai. Dana igual ikusten dugu, ez dakit, zela izango dan. Maina Beitia eta historiadoreak esaten duen moduan, hor 1806 eta 6an, 7an ipini beharko genuke urtea. Ordura arte arrasaten ziren enpresak eta oso txikitsua ziren eta, burgesia oraindik nolabait gorpuztu gabe. Nik uste dut 1856an sortzen da lehendabiziko enpresa behar den bezalakoa, eta da, deitzen zaio Almacenes de Cerrajeria. Almacenes de Cerrajerian agertzen da lehendabiziko aldiz gizon importante bat, Jose Maria Resusta. Hori izango da industria kapitaina, benetako industria kapitaina 19. Mendean. Langilea Baiara osoan eta urte haietan Gipuzkoako lantegia handiena izan zen. 2005 langile baino, hoxao, danetana. Gernikan bombardeo moduan, hemen urteteko eta sartzeko sirena bat. Eta atie zabalketa ziren, eta jente boradie, urteten hauen, pila bat jente. Bai, gero janda, gero buelta hori, bai. Penagarrixe da. 1906an sortzen denean, kontuan eduki behar dugu Jose Maria Resustak 80 urtetik gora duela. Orain gizon zaharra da, baina berak ere indarra dauka enpresa hori, Unión Cerrajera, beste bi enpresen, hau da Bergara Jauregui Resusta konpainia eta Gipuzkoana Cerrajeria Gipuzkoana beste aldetik bi horiek egiten dute bat, ezta? Orduan zoan Bergate fabrika handixena. 1200 langile, punta handixena, gero joan zoan murrizten poliki. Bizimodu oso bat. Gu eskolan bertan hasi ginen, eta, hemen bai Elisa, ez dakit, maistruak nominan zen fabrikakoan, abadia bera, bai, hausua, etxiak eta fabrikien hasien, ekonomatua zaon hor bertan. Pintoriak, jardineruak, komedoria, elizia, maistruak, modelistak, carpinteros, fontaneruak, daia poliki horre joan zuztan, beste sistema bat zuan, horreana kendu, horreana poliki kendu, eta biazanien, horren lana biazanien, kanpotik ekarri, partikular ekarri, lanai, pagau, da orduan joan zuan, bertako plantilia, joan zuan murrizten, azkenin eskeletuak gatu hartien, bakarri produzinua. Zan mundu bat, eta orduen gaina, emote bana, ni uste dut,
emote bana ez bakarrik, urte honak eukituenak. Zarte hontan, lehen zauken aukera familiek eta semia zauzkunak, bai eskola aldetik, bai ekonomatoko lagungarri izana, zenbait produktu prezio oso kompetitiboa, da bat, bizimoa kale beharrik ez ginoan eukitzen gauza puntualen bat espadin bazan, da hemen bertan moldatzen inoztan hori zatia, oin zoritxarrez hori izto posible. Bergara Jauregui Erresuste konpainia zerrailak egiten baldin bat zituzten ere, garbi zeukaten, inbertitu egin behar zutela, eta inbertitu egiten dute Bergan egiten dute altzairua, eta hemengo tailerrek handik ekartzen zuten altzairua. Hemengo langai nagusia, altzairua zen. Baina ez hori bakarrik, baizik konturatu egin ziren, behar zutela ere argindarra, eta argindarra produzitzen dute, hau da, enpresa integrala guztiz da. Betik izan dok, Unión Cerrajera de Mondragón, fabrika de Bergara. Da, azkenian kontuak, resultatuak, zuan dana bat dira. Ezkerra Zerrajerari trena ekarri zauen Baiarara. Zatikao, nola zauken lantegia Bergaran eta Oñatin, beharrezkoa zen materiala irtetzeko bitarteko bat, eta bitarteko hori trena izen zen, ezta? Eta trena, hemendi bertatik, pasatzen zen, fabrikara barrura bezartzen zen trena, ezta? Nik gogoratzenok, ikusitza oinko egoerak enpresanak, orduan egoera sozial hortan, enpresiak ze protezinoz dagoan langilean aurrian, ez? Esate bateako, zela bekak, eskolak, ekonomato, horteko zerbizio pila bat zela, eta hori oso lagungarri guan, hileko nomini handik aparte, ez? Espainian paradigmatiko egin zen, oso importante egin zen, Gipuzkoako handiena ez esatearren izan zen, eta ez bakarrik barne merkatuan, baita esportaziorako ere. Gerran, nola zizien hemen proiektilak eta eitzen, oso irabazi handiak ikusi Gero, Gerra Mundialerako nola ibilizien lanien ere bai, irabaziakin jarraitu zauen. Eta 50etik 78 arte, 1900 eta 1992ko pesetetan, 12.000 milioi pesetak irabazi zauen eta banatu zauen azionistan artean. Ama Zerrajera baita ere gauza bategatik, zentzu honean, baina askotan ama ere ulertu behar da, nolabait burgesia hartatik ere nolabait, hau ematen zaien guzti hau, bai hezkuntzaren aldetik, bai zerbitzu sozialen aldetik, izan ere ez dugu ahaztu behar Unión Cerrajerak lehen da biziko langileen hermandadea egiten duela barnean, ezta? Etruk hain zuzen, eta hori ez da txantxetako gauza, hau da langileentzako laguntza, diru laguntzak sortzen ditu, gero etorriko dira Hermandad de San Juan Bautista eta beste asko ere. Gero egiten ditu etxeak, gero egiten du kirol instalakuntzak. Bertako langileendako zior lan eta bai hemen etxe txikixek eta horri danok, hortarako egon zan, ez dakit, tipo paternalismo edo, eta ondo etorri zan, orduko jentie, ezauken, geixenak etorri eta baserrixetatik eta uzuetatik eta kalera, eta igual gure hauen eskonketi eta ezauen etxeik, eta orduen bertako langileendako etxiek inzituenak oso ondo etorri ziren. Entre talerra eta ofizinak eta dana, emakume asko inauen lana, bai. Zerrajerixan nik uste dut gixenak. Zatik gero hau zen, lamina zinue, trefila zinue edo tornillerixi eta orduen ari lanak ez zituen, ara etzien joeten, eta piztinia. Baina piztinia gizonentzat. Eta, ni emutu izten enberitza bat, ez dakizu, gu joeten gitzen ara, eta zelako ondota. Guk orduen eskak izan hori igeri eta ezebe. Baina
udan eta enbedisa bat, eta nek egin neben idatzi bat, direzinuei, esan ez, aber emakumeak zeatik ez. Eta hartu nituen, firma bai, ez dakitzu apoio bezala. Ostra, entrega unen, eta, bueno, ixe kalera bieldu ninduen. Orduko teknologizia oinguekin itxau ze ikusirik. Orduan gerora horreitxe itorzitxoan rekonbertsio horrek plantilla guztau, baina teknologizia laungarri zela. Orduan gaurko honean, gaurko langileak zorionez, lehenko esfortzo egin biharrik etxoka, baina etekin ekonomiko eta atzakoan produktuai, erosu hau dok eta xamurra hau dok oingua, ez? Oin be, lana egin biharraziok, baina lehenko lana huan oso gogorra, ziero gogorra. Eta lehenea etxatu duen bezala, lehenko langileak zoritxarrez, 3-5 urte iriste zirenean, gero eren bizimogua oso murrizita bitxe guan. Bestana 8 ordu itxe juen eunian, da txapan lan etxe zuen 6 ordu. Gogorra salako. Gogorra zuen, fizikamente injar asko inbia salako. Haren mobitzen. Janta igual 100 piko kilokoak tenazagin hartuta, bota eta ibili. Gero berua, zahatia eta gaza. Bertan, inguruan, gazakin behotze zuen txapia, materiala, da ambienta horietan zuen gogorra, oso gogorra. Hemen bizi izenok, horre Ibarra lauko ondikan daun erekin hortan, eta orduan zaitze ginoan, hemengo zarata, hemengo keiak, baina ez ginuztan horremeste kajatzen, zeitzik ulertze ginoan lanpostuan defensa zala, eta, isa onartze ginoan, nahiz da gabetan da, neko zahatatzua izan, ez? Five little monkeys jumping on the bed. One fell off and bumped his head. Mummy called the doctor and the doctor said, no more monkeys jumping on the bed. Bueno, Prendizen eskola sortu zabien 1939ko irailaren batean. Republika denporan, ezkerreko jentiak txekatzen zauen manifestazioetan, maiatzako lehenan eta horrela, lan eskolak martxan jartzeko. Kasuri bezion egiten ugasabek. Baina gero, gerran, nola hemendik Unión Zerrajeratik bidali zauen kale gorrira 500 langile eta horietatik asko espezializatzien, enpresa konturatu zen ezaukela ajustadorerik, tornerorik, fresadorerik, eta horrik betetzeko jarri zauen eskola aprenditzenak martxan, ez da? Eskola aprenditzetatik jente asko urten hauen. Formazio moruen, da ondo. Urdorreko bosta fundadoriek eskolatik urten da, azken. Jente asko aprenditzetan moduen ikesita, bai. Zerrajerak sortzen duen, 19. mendean sortzen duen giroari esker, sortzen da hemen mugimendu bat, hezkuntza mugimentua, eta hezkuntza mugimendu horrek, bai Aranorekin eta bai geroko maisu maistreekin, hemen sortzen den giroa estrapolatu eta esportatu egingo da kooperatibetara ere. Mila 1954an, hauteskundeak egon ziala sindikato vertikalekoak hemen, eta jurau enpresara teknikotatik aurkeztu zirela Jose Mari Matxea eta Alfonso Gorgoñogoitia. Eta euren eskaera zen langileak parte hartzea lantegian. Hau zen, lantegia handixena Gipuzkoakoa eta eure gure zauen, lantegia handixenean langileak parte izatea. Baina ugazabat nola ezauen onartzen, handi 2 urtera erabaki zauen Ulgor denogoko kooperatiba martxan jartzea eta Zerrajeratik alde egitea. Eta nolabait enpresa
bere inflexio puntu hartzen du eta nolabait maldan beherako prozesuan sartzen da. Nik hor ipintzen dut, normalian ipintzen du 1950ean edo ipintzen du ja inflexio puntu ia itzuli ezina. Fakturazioaren kopuruan asko handiagoa zen Bergarakua. Bergaratik hemen produzitzen ziren galerak nolabait estaldu egiten ziren Bergarako onurekin, irabaziekin, eta horrek nolabait ematen zuen aurrera egiteko ideia bat. Hor pasau zen, irabaziak inbertiru bierrien hasi ziela kredituak eskatzen, mailagoak eskatzen, inbertsioak itxeko. Zorpetze tasa handitxu zen asko. Eta horrela, 78 arte irabaziak izen zienak eta hundixak, 79an naiz eta produzinua irabazia emun, ordainu bizabien kredituoi finanzieroa jarrita, galerak hasi zien eitzen. Osea, galerak ezien izen fabrikea gaizki zegoelako, baizik azionistak dirua eramaten zauielako eta kredito bitartez egin zauielako inbertsio oso handiak, eta horrela hasi zien poliki-poliki zezino guztiak izten. Mondragon eitzen zien gurpilak, turismontzako, kanbioientzako, butanoko boteiak, eta horri danak fanzien izten, eta azkenien geratu zen bakarriz zerrajeria eta tornilleria. Eixa da, gero, rekonbertsioa direla, ez direla, teknologian horre onda kiston aldaketak, eta eixa da, plantillak asko jauziela, eta, adelantu horrek igertzezala, ja lehen labe batek, horra hasiera bateko labiak kolada bat, eta atzebena igual 8 orduen, labe honek, isa jente barik, minimo batzukin, eta atzen da 8 orduen 8 kolada. Direktinua kanbizu zen, eta sartu zen, Jesus Lobo sartu zen, behan ekipueko jaitek. Eta, potentzia hoen Bergara. Hemen ez da ikusia artikulo, bezoreik potentzia oteko eta inbertio gehiena izan Bergan. Gero torri zen, azero komuneko sektoreko rekonbertsioa, da orduan, eguna presoten hauen, inbide hauela, atabi hauela, baina zan geritu eta Bergara musien aiztaini, Mondragon geritu zen, kasi artikulo eskazakin. 1900 eta 85ean etorri ziren Eusko Jaurlaritzan ibilitzako personaje batzuk, Jesus Lobo Aleu, Juan Carlos Izasti, Benjumea, Ruiz de Alegría, eta honi montau zabien heitek konsultura bat eta korporazioan uzen. Eta zer hasi zin egiten? Delengo, euren asmoa zen, saldu, diru hartu eta diru eramateko hemendik. Baina hortarako behar zabien pas soziala esaten dana. Zatik, langileen resistentziaren aurka ez zabien lortuko horri planok aurrera eramatea. Eta lortu zabien sindikato batzukin akordio batzuk ailegatzea, eta akordio hori zen zen despido traumatikoak ezien lagon bier. Baina despido traumatikaz ez egotearren 1000 lanpostu galdu ziren 10 urtien hemen Zerrajeran. Mila 1970-tik 1978 arte langile mugimendua izen zala diktaduren aurkako bultzatzaileen nagusienetakoa, ezta? Gu borrokan hasi ginenien oso gaztiak ginen, ez geneukan aurreko sindikatokin inongo loturarik, hasi ginen hori ezer jakin gabe, baina borrokatzeko grina handiarekin. Borroka politikoak oso asko izen ziren urte horietan, 77ko maiatzean astebeteko anistiako borrokak, martxoak 3ko
elikataren aurkako borrokak. Bueno, egia da, komponente laborala zaukena bai, asko, eta gero urteetan greba eta mobilizazio ugari zirela komponente politikoa zaukenape bai. Orduen, hor nahazte horretan, bai, gauza asko egin nuen alkarrekin, baina ni daukaten orokorrien sensazioa Bergara funtzionatze bala Bergara mouen, da arrasate mouen. Erreleboko plusa lortu bendun borrokan. Eta borroka nahiko gogorra izen zen, zeatik erreleboko 20 lagun negua zan, edurra zan, eta fabrika barruen gelditu ziren. Bertan egunin gorrazubilak atalatzera etorri ziren, gorrazubilak. Fabrika guztia gelditu ginen, 700 lagun izen ginen lagunerako kaleratuak, Bergarako langileak geratu ziren gurekin elkartasunean, bertan egunean lantegi guztiak gelditu ziren gure elkartasunean eta kooperatiba bai, eta lortu gendun erreleboko plusa, usteo, delengo aldixa izango zala, Gipuzkoa lortzen zala erreleboko plusa. Oin badago lantegi askotan, baina orduen ez zegoen. Enpresa guztiak izaki bizidunak dira, eta jaiotzen diren bezala hil egiten dira. Prozesuak dira, zikloak dira, eta hemen ere. Hemen, lehen aipatu dudan inflexioko puntu hori, hemen inbertitzea desagertu egiten da, espiritu industriala desagertu egiten da. Defensian. Apura puestura mantenido eta jubilauteko eta jubilazioen bitartez da baja iniziotiba bitartez da behar salide langilei emuten. Defensiban, ez inbertinek ezauen, da ez da inbertinek inor esan etoten. Beti jaso du, kompetentzia eta kompetentzia, baina kanpora begira, kanpoko kompetentzia. Egia da, urte batzuk, baina multinazionalak eta multinazional honek, kasu honetan ArcelorMittalek, barruko erabakisa die guri zuzenien influitza oskuna, nahi da gero kompetentzia kanpokua bai, baina erak erabakitzen da nun produzidu, ze produzidu eta zenba produzidu. 2009an, puskat, struktura osua degonkuna, bai aseizia eta bai laminazioa, ArcelorMittalek erabakiban aseizia iztia, eta hemengo langilea sumarrara bidaltzia, eta horra hasi zen pixkat, ni usteot azkenengo berakadia horria nabarmendu zala. Ze, nahiko komplikaua da laminazioa bakarrik bera, azeixa barik, palankiak, beste nunbaitetik ekarri bier, dependentzia da guztiz, dependienteza. Orduen, eta, zoritxarrez, gaur egunien sumarra bera itxitia da, eta hau da, erdixa laminazioa bakarrik produzioan, zati esan daigun erdixa martxan, beste erdixa itxitia. Eta langile kopurua asko bajauta bai. Baita ere aipatu behar da, langileen batasuna eta elkartasuna oso ondixa izen zala herrixen. Adibide bat jartzeko, 1976an, abenduan 1976an delenoko hilabetetan, Gamei langile batzuk kaleratu zaubien, huelga greba egitearren, eta hor izen zen arrasaten egon diren mobilizazio handienak, bai elkartasunak, bai asanbladak, herrikoak, auzuetan, beti guarrazoi bilen zerekin, adibidez Zerrajeran 9 egun geratu ginen elkartasunean. Bai dauka goguen, adibidez, guretako izugarrizko aldaketi ezen zena, lau txanda ipintzia, hemen ingurutan inok ezaban hola funtzionatzen, guretako nobeda oso ondixea zen, eta ipini bia zen hemen, azegixan bakarrik. Eta bai gogoratzen naiz, horre onzala bosketa bat, eta botauela Bergarako danak, eta arrasateko guztiak. Azken gurtietan, naizta langile gutxi izan, mobilizazioak bultzatzen gendun. Gogoratzen naiz, badibidez, Jon Agirre, preso zegoena,
zan Unión Cerrajerako langile izendakua, eta beregatik paro bat egin gendun, baita ere rebendikazio ekonomikatik baruak egiten gendun, eta bueno, bizi guztien borrokan, ibili ginen bai. Hemen aurrean bida. Hori pasatzen da, fagorroa. Fagorroa, enpresa honek finike, zerien, baina artikulu pasaute basaz eta zerien, da beste artikulua jenteak izaten dagoena. Hode, artikulu barritzek ifinita, artikulu barritzek atatik zaila da, oso zaila. Eta artikulu onda ukitxe be, inbertsio gogorra die. Eta artikulu gaur barritzek atatik, orduan, artikulu barritzek atatik eta beti izaten gauen, artikulu barritzek eta beste bat baina zaila da. Hombre, ni bertan ibili nintzerako, baina pena emuten duz, industrialdetik zelan gutxikitan joan dan, ez da, elma be, asko bajatu zen bere denporan, pentsaulike hor manteniruten da bilela, Fagor begitu eta beste pila bat enpresa txiki zelan, txikizak onditzu hauape zelan joan dien pikutara, ez da, hori pena onditzu emoten duz. Eta zerrajeria, por supuesto, bertak, hainbeste urtekin pentsauliki bertan jaizu zarela, ez da? Zetik, ziurgia tipo hau onartutak bi komponenteen biharra duela, labea eta laminazioa. Labea kendu guan, Zumarrako planta gogortzearen, oinjartzearen, eta horrekin gatu guan bergara, esate bateako hanka batekin esaten dana, ez? Zorionez, neko ondo aritzu lanian, baina hau, nire altxorradok etxean dagoetan oso gorduta, bergako galtzeiruakin india daulako produktu hau. Bai hau, bai angularra hau, eta beste burdina busketa hau. Eta hori, momentu honetan, ez da posible, baina, esan biharra jak, bizimoduntan gauza betirako ez diela izaten, eta kaso hontan, labe kontu hori galdu zala, direzioan erabai oker bateatik, eta hori lehen egin biko diela, gedatzen lan parte hori eusten, da aurre egiten, zeitzik, ondio niobe, egun da 15-17 lagunetako lanpostuak hortzeak, eta hori neko aberatzaok familia horrendako, herrian dako, eta danontzako, ez?